Tolosako Musika Eskolan aurten ari gara ospatzen Eduardo Mokoroaren 150 urte hurrena jaio zala, eta Musika Eskolak Eduardo Mokoroa izena dunez, ba, hartu dugu ospakizun hau abia puntu bezala, ba, pixka bat Musika Eskolako berrikuntza hasiera bat egiteko. Pixkanaka, pixkanaka aldaketak egiten joango gera, eta aldaketa horietako bat edo berrikuntza horietako bat izan da logo lehiaketa hau. Lehiaketa hau gaur hasiko da, gaur hasi da, eta maiatzaren 18an amaituko da. Zergatik maiatzaren 18an? Urrengo astean, aste musikaria izango da, eta sari banaketa musikariaren barruan egin nahi degulako. Eta sariak izango dira 400 €, eta diploma bat non esaten duen lehiaketaren irabazlea dela. Aurkezteko tokiak izan daitezke udaletxeko udate zerbitzua, korreoz, edo Musika Eskolan, bertan. Gaia, logoaren gaia, noski izan beharko du musikari lotua, Eduardo Mokoroari lotua ere, eta bakoitzaren imaginazioan zan, aske. Epaimaia izango dira udaleko bi ordezkari, Musika Eskolako bi ordezkari, eta diseinuan aditua dan personaren bat. Musikarekin lotua egongo da gainera.